explosión. Promesa neska, Ondarrue lehen kaletik, Ondarrue F bigarren kaletik, Deusto B hirugarren kaletik, da Bermeo laugarren kaletik, irtenara mesedez. Arduratxak mesedez. Eutxi borroka bakarragari izatera geltzeko zaren azarelako utxez bakar bat gehiago nagusitu zaitez zeure leku gabaduzu bermatu lotu biatu aurki ezagatu zeure kabia gordituz izmerketa txiro gezat aten eman buruari ez dinori zauri beti atin zuloan topatzen ernetik ateratzen zeharka itzulikaka rasika eutxi borroka bakarragari izatera heltzeko zaren azarelako utxez
Zenbat denbora itxaroan ez da handa sentimina besarkada bat musu bat poztegen naiz ondo zaudena jakitea begininiak dardara kalegea imendua biokeldiri biziri ikusiko gara behar bada Zerautzezko oroimenen zurumbioan goruntz aizearen ostikadek bide betaz zerun lurren arteko teabruen koroez non zaude eta non nago ez da gaitik osorik zorion tamalik bihortzak ez du izenik taupabe zen izana bizi nahi dut bizi nahi dut bizi nahi dut bizi nahi dut bizi bezazu nahi dut itxaso zabaleko gidarien bila jotxiriko azala ekaitzak bustirik ondoraturik ondarren nortasunarekin nor naiz eta nor zara ez da gaitik osorik zorion tamalik bihortzak ez du izenik taupabe zen izana bizi nahi dut bizi nahi dut
triple. El de la prueba no sabe ni cómo va a levantar. Debe avanzar. Corre más. Cuando está con los metos, se queda han ido mejor de lo que han venido. Con ese chaleco ese campo es un poco lío. El viento fuerte se pone arriba y no miras antes. No, todavía. Por delante todo, ya descansan por lo menos. Eso está por delante. Pasa más. Oroimen bat isolatzeko, egun bat deus estatzeko, momentua zertzeko, ausardi luzela, boterik ez da bidea, errantzen
Está pegando a la derecha el campo. Tú vas a la derecha y vas a ver el campo. Tú vas para la derecha y no el campo. La otra opción tiene que ser salir. Tiras, haces el giro de la rotunda. Allá hay otra regata ya preparada para remar también. Por eso, venga, vamos. Idatzi gabeko historiari, idatzitakoari, garenari, ekartzen gaituen iraganari, taktua ez baita soilik gure lokarri. Idatzi gabeko historiari, idatzitakoari, garenari, ekartzen gaituen iraganari, taktua ez baita soilik gure lokarri. Eta esan zer da gurea, zertara heldu garen izenpetua. Mundua ezagutza, hausnartzerik bade, barnekoa de. Seigarren estropadea, nesken promesa mailakoa izango da,
honek ja luzepi egiko dabez, eta lehen kaletik Ondarru D, bigarren kaletik Ondarru C, eta hirugarren kaletik Kaiku G. Venga, chicas, vamos a dar curso. Estamos en vacaciones. Hautsia izan da gaur arte kostaldea Salaz bustirik geure gazalak zeukarima bezala ezerk ez zaitu gainditzen sekula ez zara Horrekin lehiatzeken edo nola zeu zara Jazkeraz berdiginez aurkezten zarena Airean ega gana baritzen zaitugun entzumenaz gozatzen zaizun bizirik zaudena Zubegian oroimenaren zapigaz galbitu Irriak besar gaturik zaude urartegan betidanik ikustezin ezkutatu barik Zeure izaterik txikiena lortu nahi dut nik Hautsia izan da gaur arte kostaldea Salaz bustirik geure azalak zeukarima bezala itxuturik nauzu esan asenditu Aita geure azuzara guztiaren hitza adierazpen atxa norabide bidea egunero
eskertu, eskertu, guztia dizut eskertu, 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 katurik zaude gure artean betidanik ikustezin ezkutatu baharik zeure izaterik